Amaitu da munduko txapelketa Maialen Chorrautentzat, finalerako txartela justu lortuta, baino finalera sartuta eta gero Maialen agian finalean ezin gozatuta, ezin zure onena eman da, Tokiorako txartela eskuratuta, hori bai, ez dakit nahikoa gozatzen duen edo goxatzen ote duen zerbait, finalak utzi dizun aho zapore gazi gozo hori. Bueno, gaurko eguna gogorra izan da, finalera oso justu sartu naiz. Semifinaleko azkeneko partaideak fallatu du eta horrela lortu dut sartzea. Eta finala ez da ona izan. Ez naiz ondo jaitsi, hasierako zatia bueno, ondo egon da, baino toki batean denbora galdu dut eta gero hor 50eko bat eduki dut, remonte batean, gehiegi arriskatu dut eta ez naizelako oso ondo iritsi tokira eta hor 50eko eman diate eta jaitsiera gaina denboraz ere oso txukuna ere ez zan. Gaurko eguna nahiko txafatuta bukatu dut ez detelako erantzun, ez? Erantzun nahi nun bezala. Egia da gaur azkenean, ez? Tokioko plaza olimpiko horri nere izena eta abizena jarri diotela, hori poztutzeko gauza dala, baino oraindik ez naiz gai hori dastatzeko, ez? Ba, pentsatzen dut, ba, egunak pasa ahala ja beste ikuspuntua emango diotela, eta bueno, eta ja segituan, ba, Tokiora begira lanean jarriko garela. Gaurko eguna atzean utzi beharra hori ez da erraza izango, baina Maialen Chourraut piraguista da oso eta ziur ja lanerako pentsatzen ari zarela, Tokiorako hitzordurako pentsatzen, entrenatzeko pentsatzen, hitzordu olimpikoa hor aurrean dago eta polita da, ez? Bai, noski, udara guztia damakigu, Tokioko txartel honen atzetikan. Helburua aurtengoa hori izan, Tokioko txartela aurten ateratzea, aurten jartzea nere izena abizena, ez luzatzen uztea datorren urterako, eta helburu hori lortua dago, baina munduko txapelketa bat etxean eukita eta behin finalean egonda, nahiz eta larri sartu horrek berdin dio, finaletik zerotik hasten gealako, eta nere hoberena ez emateak, ba, horrek pixka bat gogorra egin zait. Ni desiatzen nago lanean berriz hasteko, ez dut hori da egin behar detena, gaina gauzak baditut hobetzeko eta lantzeko, eta ikusi dugu hemen, neska asko azkarrak diala, badirela bi favorita, baino bi favorita horietaz gain besteak ere irabaz dezaketela. Gaur Eva Terlek esloveniarrak irabazi du, denboraldi txukuna damaki eta gaur, favorito horiei, tokia kendu die, eta finala oso estua izan da, eta badaukat bai gogor entrenatzea goran egon nahi behar, egon nahi badet. Venga, ba, entrenatzeko uneak datoz eta neurri batean gaurkoa ere igarotzeko, así que ánimo. Eskerrik asko. Concluye el Mundial para Maialen Chorraut, una semifinal en la que has conseguido, Maialen, el pase para la final in extremis. No hubiera sido un problema, pero la final tampoco te ha dejado ese sabor de boca que hubieras querido, aunque quizás sí que la plaza olímpica, no sé hasta qué medida en este momento, pero puede endulzar un poco este Mundial. La final, la, bueno, el día de hoy ha sido un día de mucha pelea, ¿no? En la semifinal he fallado bastante en un sitio, he perdido mucho tiempo y he entrado al límite en la final, he entrado décima, pero bueno, una vez dentro, la cosa empieza desde cero, todas tienen la misma oportunidad de hacer su bajada. Y he ido a por la bajada, pero no ha salido la bajada, no ha salido la bajada deseada y con una penalización de 50 segundos un poco así al límite, pues me ha dejado totalmente fuera del juego de estar arriba, pero aparte la bajada no ha sido buena, entonces tampoco hubiera estado en tiempos ganadores. Y eso, me quedo bastante chafada, la verdad. Sí que es verdad que hoy ya le he puesto nombre y apellido a esa ansiada plaza olímpica, que es lo que estamos peleando, todo el verano, toda la temporada, ¿no? Detrás de esa plaza, deseando ponerle nombre y apellido ya en esta cita, y lo hemos conseguido, pero hoy todavía no soy capaz de disfrutarlo totalmente, ¿no? Sí que ahora nos enfocamos en Tokio, dentro de 2 semanas ya volamos a Tokio para conocer el canal de allí y ya empezaremos a sacar datos de lo que tenemos que seguir trabajando, de cómo es aquello, de poder visualizarlo ya con unas imágenes reales, poder tocarlo, pero primero tengo que digerir el día de hoy, que todavía me anda por aquí,. Y cuando lo digiera, pues ya me enfocaré totalmente en lo siguiente, pero ahora todavía ha pasado poquito tiempo y bueno, hay que asimilar un poco lo hecho. Venga, pues mucho ánimo. Gracias.